Kaixo, arratsaldeon eta eskerrik asko berriak antolatutako ekitaldi hontara hurbiltzeagatik. Eskerrik asko, Matxin, Kontxi, Iñaki, Malen, Ainara, gonbidatuei. Eta, bueno, pixka bat, nomeietik hasteko, mendiaren ingera dala eta ez dala, badakite txantxa batzuk eta egon diela zeote den hori. Eta, bueno, ekitaldi honen, mamia edo ingera da edo testu ingurua azaltzen hasiko naiz, ezta. Ni beti izaten dut kazetarion lana, prentsako kazetarion lana bintzat, sator lana izaten dela. Gure lana irakurleen gana iristen dela jakin badakigu, baina zenbateraino irakurtzen den eta lan horrek zeo jartzen duen ez dakigu oso ondo neurtzen. Eta, tartekan ikusteko hemen izaten dela, ez? Kanpora ateatzeak ilkerra bezala eta sator zulotik ateratzea, pixkat irakurleen pulsu hori jakitea, iritziak, kezkak, eta, pixkat ekitaldi honen asmoa edo hori ere bada, ezta? Euskaldunon egunkarian lehen eta berrian gero, mendiak, nik uste euskarazko prentsan, leku nabarmena izan duela beti aspalditik. Hortan, hainbat kazetari aritu geha, eta, gaur egun Unai Ugarte mendia, Unai. Eta biok ari geha batez ere, eta, gure lanak koordinatzen, eta, gu pixko bat zentzatzen, Ainara Arratibela ditzen da, kiroletako burua da bera. Eta, banator ez, ingera dara. Mendiko atal horretan, sail horretan, beti saiatzen geha mendiari ikuspegi zabaletik begiratzen, ez? Eta orduan, lekua daukate eskaladako jarduerak, alpinismoko jarduerak, mendizale klasikoen ibilaldiek, mendiko bizikleta, parapenteak, espeleologiak, hainbat gai daukate lekua, eta orain honetan ere begirada guzti horiek jasotzea, ez? Iruditzen zitzaigun egokia izan zitekeela, mendiaz gozatzeko hainbat modu daudelako. Horregatik, mendiaren ertz ugariei buruzko, hausnarketa saio bat, edo solasaldi bat izango da gaurkoa, eta, ikustea, ez? Mendian aurpegi bat besteari itzalea egiten duten dion, egon daitezken kontraesanak, iritzi desberdinak, hori pixkat jasotzea. Gonbidatuak goi mailakoa dira, nik uste gu esan dakoa baino beraik esan dakoak mamituko duela hemengo solasaldia, eta gero bukaeran edo tartean edo nahi duzunean eskatu hitza eta zuen kezkak eta zuen galderak ere plazaratu. Aurkezpenekin hasiko Ainara. Bai, hori da hemen Malen osa daukagu, oinatiarra, mendikorrikalaria, mendi eskiatzaia, kiroletan trebea, futbolean ere ibilitakoa da, baina lehen esan digu, orain baloiari eraginezkero agian lesionatu edo txuteren bat eginezkero lesionatu ingo litzakela, iraupen eskian ere ari da, baina batez ere pandemia eta gero hasi zen korrika, eta hasieratik nabarmendu zen, bai adibidez Gorbeia Suzienen, eta hortik gorakada nabarmena izan du, eta bere palmaresa edo garaipen zerrenda alakoxea da, ez? Handitzen eta handitzen ari dena. Zegamaiz korri lasterketan bigarren izan zen iaz, eta aurten hirugarren, eta World Trail Seriesean, hau da, mendi lasterketa nagusiak biltzen dituen egutegian, iaz hirugarren eta aurtengo honetan laugarren izan da. Azken batean, bera da, pixkate Euskal Herrian, Sara Alonsorekin batera ziurrenik, etorkizun gehien duen mendikorrikalarietako bat. Eta alboan, Iñaki Antiguedad, hidrogeologoa, geologia irakaslea, ekologista, EHUko katedraduna, eta berari mendiko tontorrak baino espazio zabalak, ez? Gustatzen zaizkio, ez da azken batean leku lasaiak, naturalak, bidaiatzea ere oso gustoko du, eta lana eta bidaiak direla eta Antartikan egon da, Artikoan,
hainbat trekin egindakoa da, beste Groenlandian, Karakorumen ere 4 aldiz egona da, eta, ziurrenik berrian irakurriko zenituzten bere hainbat kronika. Malen Iñaki, arratsaldeon, eta, orain beste bi protagonistak Ramonek aurkeztuko dizkigu. Kontxi Franco, Portugaletekoa da jatorriz, baina, 46 urte diaia Gasteizen bizitala. Irakaslea izan dago bidez, baina, gaur egun ja erretiroa hartuta dago, baina, inoiz baino aktiboago, hainbat elkartetan parte hartzen du. Eta, batez ere buru belarri, Monte Solidarios izeneko elkartean hartzen du parte. Irabazi asmori gabeko elkartea da, askok ezagutuko duzue, hemen Iñaki Alonso Indio oso aktibo izan zelako elkarte horretan, Indioren bitartez Monte Solidariosen barruan lurpea edo osatzen duten kobazuloa bisitatzeko eta modu inklusiboan bisitatu izateko ekimena sortu zen. Eta horretan jarduten du elkarte horrek, Joulet aulkiaren bitartez eta barra direkzionalaren bitartez da, ikusmen urritua edo mugimendu urritua duten personai, pixkan mendiaren leiho hori zabaltzen, ez da. Matin Iñiguez, hau ere Gasteizen bizi da, baina, zegamarra da izatez. Eta, Aizkorri Magal hortan jaioa izan da, mendizaletasuna ere txikitatik sortu zitzaion. Baina, berak esan da, mutikozkorra zela, behai atentzioa etzezien, hor murgizelain lurra hartzen zuen beste galari batzuek, parapente galariek. Eta, berak ere, ahal izan zuenean heldu zion mendiko parapenteari, eta geroztik hortxe dabil aireetan alduen guztietan. Pasadan urtean, Pirinioetan inoiz egin den galdirik luzen egin zuen, Nafarroko Larraitza menditik aireratu eta Kataluniako Orgaina herrian lurreratu, 300 kilometro egin zituen guztira. Eta aurten berriz Alpeetan, Hike and Fly edo modalitateko proba nagusian parte hartu du, Red Bull X Alps proban, hori buruz kontatuko dugu pixkat. Eta, hasteko, labur, eskatuko nizuek ere pixkat, zuentzat mendia zer dan, nola gozatzen duzuen mendian, zer ematen dizuen mendiak, laburrantxian, pixkat mendia zuentzat zer da. Malen, handik entasiko behar. Atxalde ondanoi, eta eskerrik asko gerturatzi garen. Ez dakit, niri mendixak zentzu desberdinetan mundoz gauza asko, nortasun bat esango nekez txikitatik etxian transmitidoztein bizi estilo bat izan da. Eta ordu asko eta asko pasa ditut bai familian da bai lagunakin mendixan. Egia da azken urtietan pixkat aldatu xatela mendi plan hori edo beste erabaten ibiltzen izela mendixan eta bai mundoz betiko maitasun hori astu barik, baina pixkat lehiakortasun hori uztartzeko aukera. Ni beti izan naiz oso lehiakorra eta mendixan topau dut probat beti naturalekiko aukidoten binkulo hori lehiakin uztartzeko modua edo eta hor nabil, azken aldixan. Bai, arratsaldeon. Bai, holan agertzen zen gidoian ere, zer ematen dizu mendiak eta, apur bat arraro erantzuna eman da nik esango nuke nire kasuan, mendiak eman didana izan da arana. Izan ere, ni mendizalea, ez dut inoiz nire buru hartu mendizale zentzu hortan, ez da, vertikalea, normak, ni hortarako ez du balio, edo tontorrak, edo ni beti, zuk esan duzun bezala, ez da, aurretik hitz egin da hortaz, ni beti mendia ulertzen du zentzu zabalean. Mendizalea bai, baina arantzalea naizalako, estepazalea naizalako, bazozalea naizalako, errekazalea, zerrezanik ez, edo basamortu zalea, dunazalea, eta niretzat mendia, niretzat da espazio zabalak, lurralde zabalak, gehiago begiratzen dut horizontala, vertikala baino, baina horizontala zentzu, aldapak ere igoten ditut, nahiz eta nahiago du bajatu, baina, egia da, igon egiten ditu dala, ez da. Karo, ni igual, baldintzatuta nago geologoa naizela,
hidrologoa naizela, orduan ni badaukat beste begirada bat mendira noanean, ez da? Guk orain hainbat urte egon gara ematen master bat paisaiari buruz, eta ni 3 ordu neukan azaltzeko paisaia zer den, oza, kontuak atara, ez? Paisaia 3 ordu, eta niretzat paisaia batez ere da pertzepzioa. Eta pertzepzioa berdin hartzen dut, Kristolako mendiak edo Karakorunen eta egon gara sarri azken bola hontan lanean, kooperazio proiektuetan, eta paisaia da arroka, arroka, ura, glaziarrak, azken hamarkadetako lur mugimenduak, arriskua edo mehatzua sortzen dutenak, eta ni hor nago gustora, eta hori, niretzat hori da mendia, ez da vertikala, alde horretatik, ez da, horregatik ni, hoxe da, ez, espazio zabalak eta bestelako begira daukat, kirolarekin zerrikusierik ez daukana, baina bai, barruko ongi izate horrekin, eta batez ere nik batzutan lasaitasuna esaten du, baina mendian askotan nekatu egiten naiz, ze 11 galdera egiten dizkion hiriburuari, nahi dut dana ulertu eta hori ezinezkoa da, baina hori da gozatzeko beste modu bat, ez? Nik beste ikuspuntu desberdina daukat. Ni elbarritua naiz, ia jaio nintzeretik, 9 hilabetekin polio gaixotasuna izan nuen, eta orduan handi geroztik ibiltzeko arazo asko izan ditut. Orduan niretzat, zuke esaten duzu paisaia, niretzat paisaia zen, hor urrutian zegoena eta begirada murriztu egiten zuena, ez da tope egiten zuena. Eta orain aukera daukagu elkarte, Monte Solidarios elkartearekin juteko eta ikusteko hori topea egiten zuen begiradan, topea egiten zuen lekua, ikusteko zer den, zer dagoen, ez da? Lagunei entzuten genuena, edo nik nire kasuan nik entzuten nuena, ikusi dugu ez dakize paisaia, ikusi dugu koloreak eta basoko koloreak eta hor ez dakize gauza zeunden, eta orduan nik entzuten duen eta gero ikusten dituen argazkiak. Eta nik behin baino gehiagoetan esaten dut nire kuadriakoekin nik eramaten dituen eta bueltatzen zirenean kotxez, eta bueltatzen zirenean nik jaiotzen dituen eta gero juten ginen edo baskaltzera edo zer egitera. Baina parte hartzea ikuste egiten nuen beti argazkien bidez edo beraien kontakizunen bidez, ez da. Eta orain Monte Solidarios, ja 10 urte daramatzan, nik ezagutu nuen orain dela 8 urte, eta handi geroztik aukera izan dut beraiek lagunek kontatzen ziatena ikusteko. Eta niretzat importantea da entzutea, adibidez, zuk esaten duzuna, ibaiaren soinua, edo haizeak, nola mugitzen dituen hostoak, edo pagoak orain udazkenean kolore aldatzen dutela, eta ze polita den handik ibiltzea, eta hor sentitzea, eta usainetzea, eta ikutzea ongoak, eta olako gauzak, ez da? Hori guztia, hori, azken 6 urte hauetan aukera izan dut bizitzeko, eta orduan niretzat mendia importantea da, eta gogo asko neukan, eta azkenean lortu egin dut. Galdera sakona da, zemate izun mendik, ez nauken prestauta, baina pixkat entzun detenakin, ez dakit, nahi mendik zoriontasun ematen ditela, sangunok ez, barruti betetzen zaituen sensaziorik, ez dakit, disfrutatzea guten naiz ni mendi, azken finen ez, eta bakoitze bere erabizido, eta nik oinola pentsatzen, hitzeiten zenuen bitarten, ni txikitatik igual paisajek disfrutau izan ditut asko, edo nien parapente nabil, baina kirol askotati pasau izan naiz, eta bezbegaraien bizikletan, txikitan akordatzen ez nola behin, Torla joan ginen, da, Kanpin San Antonaren paren harri bat ikusi non, da, harri hori grabauta gelditu ziten, da, paisaje hori, revista baten ikusdako argazki bat, beti izan da, motivazio puntu bat, aktibidade bat eitea juteko, ez?
Orduan mendin beti bilo, bai, bizikletan, eskalatzen, arroila jeizten, paisaje horrek bete izan hau asko, eta mendin kirola itean, ustez, kirola bera itzakie da, entorno hortaz disfrutatzeko. Eta ontsi bertan, parapentek ematen ditena da, ez dakit, privilegio bat esango nuke ez, paisaje aldetik, dana, ez, lurretik beste perspektibatetik, horrekatik oso diferente ikusten dan paisajea, derrepente zerutik, txori bezala, beste perspektiba bat daukeu, eta ontsi bertan horrekin disfrutatzen dut, eta hori ematen dit. Eta, bueno, pixkate Malenek lehen esan du ez, beak azken aldian lehiaren ikuspuntu hori edo txertatu diola ez, eta pixkat hortik dijoa ez, bai Malen eta bai Matxini ingonioke galdera ez. Zuek mendiaz eta esan duzuek gozatzen badakizue, baina orain, bueno, lehiaren elementu edo pizgarri hori sartu da ez. Ematen dio horrek zerbait berezia? Lehia sartzen den momentu horretatik aurrera? Bueno, zehazatik iten du. Esan nahi dut, oso pertsonala da nik uste, eta nik asko errespetatzen dut beste ikuspuntu batetik mendira doian jentia, baina nik lortu izan dut, lehen zanoten moa, natura eta lehia hori uztartzea, eta batzuk nazten daue, behin lehia sartzen danean mendixeaz ez dula gozatzen. Bakarrik lehiaz gozatzen dula eta hori ez da gixea. Bestela nik atletismoko pistan ingo nuen korrika. Eta ez dako zerikusirik. Orduan, niretzat da, gehikuntza oso positibo bat, baina uste dut oso pertsonala dela. Maikin. Maikin, aipatu duzu ez, baina sufritu ere egiten da. Sufrimendutik ere badator gozamena? Noski. Dusko Ivanovitzek, Baskoniako entrenatzaileak esatezun, jakin behar da sufrimendaz gozatzen. Gozamen hori sufrimendutik dator? Sufrimendutik, beste gauzetatik, gauza askotatik etortiaz gain, baina sufrituz gozatu hori guk asko, buruan asko dakun lema da, eta sufrimendu horrek gero emuten dagoen, bete aldi hori edo sentsazio hori sufrimendutik badator, baina nik zer positibo mogan hartzen du. Lehiaketan esan dezuna nahiko berrien naiz lehiaketa mundu honetan, da ontsain naiz deskurritzen mendin beste alde hori, ez? Ni beti egan ibili izan naiz nekabuz, eta urten tokauzat oso lehiaketa mediatiko baten ibiltzea, oso markak, beste mundu bat ezautzea tokatuzat, eta ikusitut bi aldera diferente, baino egi esan egiten dezuna gustatzen balin bazatzu hori hor dau. Beste dana lehiaketa, markak, presioa hori danak entzen balin bazatzu, baina egitan lehiaketa hortan gustatzen zazun egiten nahi balin bazea, disfrutatzen da. Eta sufrimendukin, ados. Ez que sufrimendu hori, ustez, proportzionala zuk eman diozun sufrimendu hori gero ematen dizun asetasun horrekin, edo zerbait asko kosta bazatzu, gero, beste sensazio, bete sensazio hori ere, asko zaundigoa da. Iñaki Kontxizuek, aipatu duzue zein modutan bizi duzuen mendia. Nola ikusten duzue hori, ulertzen duzue ikuspegi hori lehiarena, ezakit, ze perspektiba daukazue horren inguruan? Malenek esan duen modua, nik uste hori oso personala dela. Nire kasuan, ni zelan ez dudan mendia edo espazio lurralde zabaloiek eta kirol ikuspegitik, horren lehiarena ez dut ulertzen, ez du zertan ulertu ere, esan nahi dute. Ni batzutan segitu egiten dut bai berrian edo beste ezer batzutan, horre espedizioak eta saletasun bezala edo, baina batzutan zaila egiten zaitu ulertzea ikusten dudanean 8.000-tan edo dabilen jendea eta daukala paparra propagandaz beteta, ez da? Nik ulertu dezaket, azken finean, dirutza tauta bestea, baina nik himalaista balitz ere, eta sekulan enaiz izan eta izango ere, momentu honetara alduta bentsat, baina ez dute ikusten neure burua propagandaz beteta. Ulertzen du beste batzuk egitea, baina nik ezagutzen dut, eta nik uste dut hemen dagoen jendea, seguro jende askok, badituela buruan
Euskaldu nolan famatuak ere ez, mendizale izenekoak eta asko ebilitakoak, eta segurasko inoiz ez ditugu horiek ikusi zer komerzial batekin. Hau da, eta garesti izango da, eurentzat ere bidaiatzea, baina da beste ikuspegi bat, ez da. Ni lehiarena usten badiazu, ni badaukat lehia zer bat, eta konkretoan berriarekin, ez da. Ni asko bidaiatu dut, arrazoi desberdinengatik. Zun lehen esan duzun bezala, nire lana dela eta, glasiarrak, ura, auta, bestea eta kooperazio proiektuak eta gero oporretan, abuztuko oporretan ere, askotan saiatu naiz aukeratzen alako leku zabalak, non natura gehiago dagoen populazioa baino, baina populazioa ere, eta beste arrazoi batzuengatik ere ez da. Eta egia zen, momentu bat helduta, eta izango zen orain dela 2013an edo kerresmanago, Groenlandiara joan nintzen, oso gustora egon nintzen, kriston hotza, baina oso gustora, sufritu egiten da ere batzutan holan, ez? Batez ere gabaz altzatu behar zarenean, txisean eta holan dendatik, eta baina ez dakit zergaitik, eta egia esan ez dut inoiz astirik izan, horri buelta emateko buruan ez, baina askotan hainbeste bidaia eta handik eta mendik eta eginda, inoiz ez dut gogorik izan idazteko. Baina Groenlandiak hortan, eta hortik aurrera denetan, beti sartu izan dut alako kuadernatxo bat, eta ez da deskripzioa zer ikusten dudan, baizik eta ikusten dudan horrek zer nolako percepzio edo zabaltzen dizkidan, ez da. Eta horren milaka galdera eta borroka beti turista nahi izan ez, baizik eta bidaiari, baina batzutan turista izatera kondenatua, horren da, ez, eta horren hasi nintzen idazten, torti datorzuk esan dako kronik, eta horreiti dino lehiaren azken finean berriak eta ataratzen duena da, mendi kronikan lehiaketa. Lehiaketa batean sartzen bazara, igual lehian zagoz. Hor lehiatu zea. Hor bai lehiatu egiten, egin naizela, ez da, ebili naizela, baina beste lehia hori, kirol ikuspegiko hori, metatzea 8.000-koak edo metatzea hormak eta ez da, hori, ni neu bentsat, igual da astirik ez daukadalako, baina alako gauzak eta urrun geratzen zaizkit. Niretzat lehia, normalian, normalian gugu lortzen duguna da ikustea mendira igotzea eta disfrutatzea eta horrekin nahiko. Elkarte bezala, Monte Solidarioz elkarteak bai parte hartzen duela lehiak lasterketa batzuetan edo horrelako historietan, baina ez hori lehenak edo denboraldi konkreto bat lortzeko. Gure, normalean parte hartzen dugunean izaten da, ez dakit, minbiziaren kontrako korrika bat egiten delako, edo beste olako zeo zer, ez da, azken finean da diru laguntza lortzeko. Eta orduan hor geratzea lehena edo azkena berdin zaigo. Guretzat importantena da parte hartzea eta jakitea antolatzaileek batez ere eta jendeak hasi orokorrean ados gaudela beraiek egiten dutenarekin eta adibidez horrezagatik ere askotan hartzen dugu ela gaixotasunekoek antolatzen dituzte korriketan, lasterketan edo horrelako lehiaketan. Baina bestela hori erakunde bezala gurea ez da lehia batean parte hartzea, ez da pentsatu ere ez, eta modu pertsonalean lehia izan da mendi batera jutea eta hori gero nik uste dut azken momentuan aukera izango dudala kontatzeko nola juten garen eta zenolako tresnak erabiltzen ditugun mendira juteko eta mendia ikusteko eta gozatzeko.
nik igual beste gai bat sartuko dut, mendia, egon daiteke lehiarekin lotuta ere bai, ez? Mendia eta masifikazioa, ez? Nik uste nabarmena izan dela pandemiatik hona batez ere, gero eta jende gehiago dabilela mendian, mendiko lasterketetan, edo zinaktibetan, Pirineotan, agian foko jakin batzu dira, igual ez da mendia osotasunean hartuta. Baina, badago percepzio hori, honi bintzat badauka percepzio hori zuen, nola ikusten duzu ez, masifikazioaren gaia mendian, mendiko lasterketek lotuta, orokorrean, nola ikusten duzu? Bai, biztakua da, nik uste gorakada potente bat egon dela azken urtetan. Batez be mendi lasterketa lehia hau augian dauelako eta modan inkluso atrebile naiz esatera, ez? Beste aldetik, ikusten dut mendi lasterketa mundu hontan mugitzen den jende gehiena mendiarekiko maitasun batetik datorrela, orduan kaltia ez da igual batzuk transmitiu gura dozkoen besteko handixa. Bestalde, garbi da, geroz eta jende gehiago doiala mendira, era masifikatu baten, adibide garbi bat da Segamaizkorriko egunean biltzen den jende kopuru hori, ez? Baina, debekatu ezin jain, eta ez dakit, nik oin bintzat ez dut ikusten arazo moduan, eta, de hecho, lagun asko dakot eta antolakuntza asko kindakot kontaktuak eta jorratzen den gai bat da eta importantzia oso handixan mutixakon gai bat da. Neurri asko hartzen dira eta gauzak asko aldatu dira mendilasterketen auge hau hasi izanetik eta zerbaita kontuan hartzen dana. Orduan, nik uste balantzan jarritea mendikorrik hau zela da bien profesionalizatzen eta mendixaren zaintza hori, nik uste bide honetik goia zela. Mendiaren masifikazio... Noiz nahi hartu ezakezu parte, osea, ez txandaren zailagun, Horre, mendiaren masifikazioa eta masifikazioa da, saliteke, turistifikazioa ere, ez? Azken finean, pandemiarena aipatu da, ez? Pandemia nolabait zabaldu zuen masifikazio edo turismo, masa turismo horretarako bidea, eta nik uste dut azkenean pandemia hura ahastuta turismo hori, maila horretako turismo masa hori edo masifikazioa pandemia bihurtu direla, ez da? Ni ikusten ditudanean irudiak edo telebistan edo aldizkarietan eberdin da, ez? Hor Everest bueltako oinarrizko kanpamentuan eta irteera operazioa danak, eta gero tontorrean eta helduera operazioa, eta ez da egizer, gero bueltatuko dira etzera batzuk esan, egon naiz goian, eta ez da egizer, bakoitza bere begirada eta bere percepzioak, ez da? Baina niretzat hori keskagarria da, ez? Keskagarria da, eta nik uste du hori lotuko nuke ere, askotan igual ez da horrekin lotzen, baina ni oso borroka handia daukat kultura kontzeptuarekin. Ni oso nahi nuke luze igual diskutitu hainbat jenderekin kultura zer den, kultura artearekin eta lotzen da, eta niretzat askoz ere gehiago da kultura, ez da. Eta hau zerraiti dino kulturarena, zen ikuste dut masifikazio horretan zuk esan duzu, Ramon, batzutan da fokua, masifikazioa ez da lurralde zabala da, lurralde zabal horretan leku zehatz batzu. Hor ez dakiz ez serie telebistakoa egin delako, edo hor ez dakin izerre egin delako, eta orduan basoaz, zu nahi duzu begiratu, ikusi, sentitu lurralde zabal bat, egin zu, baina nahi nuke hortik ere pasa. Eta horbiltzen zarenean, hostia, zer egiten du nik hemen. Baina, orduan borroka personala dago, ez? Han egon zara eta ez duzu argazki bat atara hor. Eta duzu, txarto sentitzen naiz, ez da? Baina, jaro, ezin duzu askotan ere alde egin, ez? Dalen esan dakoa, ez? Bidaiari izan naiz, baina askotan puntualean turista. Eta kulturaren adino, zebatzutan, daukagun ikuspegia da fokuarena, ez? Hau da argazkia. Eta beste guztia, pasoko zerbait da, ez? Urrengo fokoraino, han beste argazki bat. Eta gainean souvenir bat, eta segituan, hori bai, segituan lagunei WhatsAppa. Hemen nago. Eta dinoz, ni
Oain dela urte asko amari izan da, ama, banoa, Ego Amerika, hilabete bat egongo naiz da. Bale, bueltar arte. Eta orain lotea dana da, ez dugu bitu, egon naiz eta... Lehenago enteratzen dira laguna, WhatsAppetik zuzeuk eta... Orduen hor, nik uste dut badaukagula alako kultura fokusale eta ez zabaltzale, eta nietzat hori ere kezkatzekoa, ez? Kezkatzekoa. Izan daiteke mendia, edo izan daiteke aldezarreko ez daki nongo pintxoa, baina, fokua. Orduan, mendiak igual lagundu inberko gintuzke, kartolak eta zabaltzen, eta bestelako horizontaltasun eta zabaltasun hori lortzen. Masifikazio horretan nolabait gu parte gara, eta gu esaten dudanean esan nahi dut elbarritua garen pertsonak, orain arte aukerarik ez dugulako izan mendira juteko, eta orain gero eta elkarte gehiago daude mendira juteko aukera ematen digutenak, baina dena dela ez gara pertsona asko, nire baldintzetan mendira juten garenok. Eta bai, nik ikusten du jende asko animatzen dugu jendea etortzen gurekin modo inklusiboan, eta modo inklusiboan esaten dugu guk antolatzen ditugu irterak eta esaten eskaintzen diogu edozeini apuntatzeko gurekin ez izateko bakarrik elbarrituen irtera bat, ez da, baizik eta hori laguna, familia eta nahi duen pertsona animatu egiten dugu parte hartzen irteretan. Gu beti esaten dugu gutxienez kontziente izan behar garela eta den zaindu egin behar dugula pasatzen dugun lekutik, ez botatzeko ezer eta eskutsatzeko ezer, baina nolabait pixka bat parte masifikazio horretako parte gara, baina nik momentu honetan, nire ikuspuntutik ikusten dut logro bat bezala, ez da, zeo zer lortu dugula, eta orduan agian beste momentu batean buelta eman behar dugu, baina lehenengo pausoan nago. Bueno, nik ez dut uste arazoa elbarri mendia juteanik, ez dut uste hor didatorrenik, baina nik pena pixkatekin bizide masifikazio hori, ze bai, ikusiet eszenario bat gaztetatik, ni Pirineotan asko ibili izan naiz, eta gaztetatik bizi izan deun eszenarioa guztiz aldatuta, eta jamendin bakarrik goteko sensazio hori desagertzen nahi da, ez? Eta nik asko lotzen dut, inak izan duen kultura horrekin, ez? Oin ez dala bakarrik mendiak, izartei orokorren afektatzen dion zerbait da, eta irudin kultura dela. Hor irudi oso importantea bihurtu da, torre ipauditzetu bi gauza, bat esan dezu Himalaiakoa, ez? Nioen dela urte pare bat marronekin aukera izan honan Karakorumen ibiltzeko, eta bildurtuta etorren nintzen zertzan, ura. Zeon jende 70.000 euro patzen zituna, hori, brutpik igotzeko, bixerpakin, hegazkinen etorri, kanpo base, goraino igo, jeitxi, eta ana zan talonari. Mendizaleik ez nuen ikusi mendin. Mendizale gabeko mendi bat zan, ez? Eta hori da, kurrikulumen puntuatzen dolako hainbeste, eta estatu batutan, enpresari batentzat, kriston marka da, brutpike, edo kabi, edo dana dalakoa eskalatzea, ez? Eta hemen Pirineotan pixkan gehiago lotzen dut, sare sozialakin, edo aurten da urtea, ez? Guardia Zibile jundana helikopteron, ibonez denaieta, bulta jartzea, tienda kanpainan zion jendei, ez? Eta ni horrekin era atarrituta elitu nintzen, zan askotan ibiligan lekuera, jendea bai, danok egin deguan lo, baina goizen jeiki eta eskalatzea jungea, edo... Baina, klaro, ja ezin dugu mendin loein, masifika hoi indalako. Horren egia entorno bat txikitzen, eta ni bai sentitu etela mendizalea estan jende asko gertu dela mendia azkeneko 4-5 urtetan, edo pertzepzio hori eukidet, Ni ibilitzen aizen lekutan, edo udan egualdi hona donen, Pirineok oso erabat. Ja, regulatzen nahi diez, errekatan, ze ordutan baina uleiken, putzu baten hankanoiz garritu lehizken, eta hori galtzen balin badeu, mendia galtzen nahi geha, ez? Zenet, ezin regulau garro balin badeu dana, eta ez dakin izin dan etorkizunez, regulau gabere, libre utzi ezkio, masa horreanak, txikitu egiten ditu espazioak,
eta dana regulatzea, mendia regulatzea, ni tristura emateiten zerbait da, ez? Mendia junda arautute otea, ez da gizema pertsonak, parkin ordaindu beharra, ematen do, ez dakit, atrakzio parke horitako batea juten eiziala, beti jungean bezala mendia jun orden zen, ez dakit, esperantzia duket, moda bat izatena, eta pixkanak apalduko ala, eta mendizalentza geldituko ala mendie berriz, ez dakit, hori da nire... Aparaldi hori Esperantzia aparra ez dela jaitsiko. Jaitsiko, ja. Bai, bestelako, arazoa larriak ere ekarri du ez, masifikazio horrek, eta, horren adibidetako bada istripu kopurua ez. Aurtengo udan, datuan nahiko deigarria izan da ez, Italiako alpetan bakarrik hilabete batean, 80 gora lagun hildia. Eta ez dira aktibidade bereziki arriskutsuak egiten alpinismoa edo zaintasun edo arriskuko aktibidadea, baizik eta asko senderistak zian ez, irristada bat, erorketa bat, 140 gora 50 senderistak zian. Orduan, horren nolabait nik uste adirazten dola baita ere, igual gutxiago prestatutako jendea hurbiltzen ari da lauain mendira, Pirineotan ere ikusten da, hori ez, zuek hori baiteren nabari dezue, ikusten dezue. Nik uste kopuruekin erlazionautan lehigela, ez? Gero ez da jende gehiagoan, portzentaje batek min hartzen balin bado, hainbeste masifikau da, eta pixkat baita esan dezunare, prestau gabeko jendea ikusten da, krampoi gabe saneto egotzen zetit, eta ikusi izan diteu kuadroak borai. Eta gian, jendea ez da kostiente arriskoaz, ez? Zenbait kasutan. Eta hasi naiz, venga, guazen. Jabetu gabe horrek daukan arriskoa azkenean, hori ez, eroriko bat, irristatu. Lehen igual denbora gehiago pasatzen zen, ez? Aktibidade mota batein arte, txikitatik umetan juten zinen mendia, eten zenitun aktibidade batzu, eta gara, ez dakit, rekorrido baten bukaera zan igual mendia jutea, ez? Oin ja, aktibidadeat ikustezu, sare sozialetan, jaiztezu reseña bat, eta oso erresa da, aksesibleagoa da, Decathlonen lago zerosi, eta mendien sartzea, ez? Baina, ez dakit, langa oso, ez? Azkenean jendea ez da oinarritik ez da asetzen oinarriko. Ez, bide hori, esatu benga, ja, 3.000 batea, ez dakit. Bai. Nik azkeneko urte hauetan eta hainbatetan, orain dela gutxi egon gara, hor Baltistanen, Karakorunen, eta segurazko zuetariko batzuk, edo asko agian, zagutzen duzue Baltistan, Juse Arana, ez da, ze horre jende asko ibiltzen da, bai Baltororako bidean, edo Kabira, edo Concordia base kanpamentu hortara, edo beste Aranetik igonda Baltoro gero horti buelta, eta gu horri biltzen gara kooperazio kontuta, beti ere klima aldaketaren ikuspegitik, mehatxoetatik, arriskuetatik, oso zona tektonika hundikoa da, han gu beti ikaslei esaten diegu, han minutu ikusten duzu zelan ari den erliebea sortzen eta erliebea desegiten. Etengabe, dago jausten oso zer berezia da. Gu gara joaten garenean, Bilbotik eta, demagun gutxienez egun terdi bat edo egun bi ara joateko. Joan behar zara Islamabadera, gero hartu behar da Karakorun highway, eta segun zelan dagoen panorama, eta segun zelan dagoen Afganistango talibanekin eta ez da egizer orduen itzaron edo abioiez edo... Egon garen azkenekoan esan ziguten ez, orain badago, asteburuetan dago bidaia eskardu da hango aeropuertoa dagoen kapitala edo, ez da, iria hundia, baina hori da abia puntua espediziotarako eta orduan uste du dela, ez dakit, Abu Dhabi edo Dubaitik, hau da, Emiratoren batetik, Emirerriren batetik, asteburuetan dago abioi bat, zuzenean doana eskardura, eskarduen jendea hartu, autobus, alako lau biderlau edo, eraman Jusera, gaubi egin argazkiak egiten, leku zehatz batzuetan, eguraldia lagun, badaukaso paisaia polita, ez dakit kapaz diren ulertzeko, interpretatzeko ikusten ari diren hori, baina argazkiak atera, aeropuertora, eta 3 egunetan.
Lenguan ere, ez dakit, bueno, orain, zu jakin guzu igual gehiago, batek eta errekorra hautzi duela edo ondu duela Londresetik atara, Everest puntara, bajatu eta Londresera. Eta dinozu, eta hori txalutu egin behar da. Agertuko da hori Guinness errekorrean eta. Lehen izaten ziren 1000 bete, bestelako, baina orain nik uste dut horre, eta nik hori bai lotzen dudala gure kultura, neko kulturgabekoa gara. Gero museo pila euskagu, bai, eta beste batzuk nahi, ipini nahi be, bai. Baina neko kultura gutxikoa gara, dana, nik hori, orain horre jusen modan paratu da, bestea beste datozela Ego Koreatik, Ego Koreak, ez Ego Koreatik datoz, argazkiak egiten, eta esan dudan bezala badoaz, eta antxe igual dagoz herri txiki batzu, eskolak, umeak, eta zuk uste duzu argazkiren bat egiten dutela umeekin, edo apur bat olgatu, edo jolastu umeekin, edo jendeari galdetu, ez dana da argazkia. Argazkia, ez? Orduan, Bai. Esan ez duzu oso txikitatik jaso izan duzu mendiko kultura hori, mendizaletasun hori, eta, mendian ere hasi zara korrikaz. Baina, agian traile munduan badator, etorri da jende asko atletismotik, lehen aipatu duzu atletismoko pistaren hori simil hori edo. Ikusten duzu hori mendiko zera hori falta duen jendea, batean mendian hasi dena korrika, agian mendizaletasun hori, mendiko kultura hori jaso ez duen atxetik eta... Bai, nik uste bi perfil oso desberdineko korrikalexak juntau gaela azken urtietan mendila azterketa munduan. Eta batez benik ikusten dut, konversazioetan, jende batek ze pasiokin iken dauen berba naturari buruz edo lasterketa behari buruz, eta beste jende bat bakarrik lehian zentratzen dana, ez? Orduan, bai, badau jente bat mendi lasterketa munduan sartu dana, atletismotik etorri dalako, eta soik lehia topaien dagoelako, eta beste jende bat pixkat biak ustartzia nahi dagoelako. Gero apurat Iñakik esan dauen fokalizazio horrekin lotuta eta argazki kontu horrekin lotuta. Eta ni aurten adibidez Dolomitetan egon naiz 4 aste udan, eta aurten Dolomitetakoa uste dut izan dela historikoki egondan, ez dakit masakrea ondixena, beldurgarrixak izan dira irudixak. Eta nik ez dut momentu baten bez sentiu masifikazio baten parte izan naizenik, eta honekin esan gurot, zela da bien galtzen bebai, natura ezagutu nahi hori, hau da, jende dana doia leku batera, eta argazki hori eta leku hori, baina nik Dolomitak ezagutu ditut eta ez dut inor ikusi. Orduan, galtzen da bilo bai, ezagutu nahi hori, eta geixo da, lortuko duzun argazki horren bilazoiaz, edo lortuko duzun leku famatu horren bilazoiaz, naturan ibiltia baino, eta nik uste, emaienek esan da moan, sare sozialak kriston mina da bitzela iken zentzu hortan, eta gizarte da biela bultzatzen bebai, errestasun pila bat abil jarten, eta puntu lehen doai batzuk eukibizen itun puntu batutara iristeko, ja telesia bat hartzen dozu eta bertan zauz, eta nik usteot, ez dakit izan dan masifikazio hau bultzatu dauena, edo moda hau izan dan bultzatu dauena gizarteak errastasun honi jartera, edo gizarteak beak errastasuna jarri dauelako moda bihurtu dan. Eta horre igual, toke bat egun biako gotzan, zenbateraino gurun mendi inguru hori aldatu, hain modako leku bat bihurtzeko. Sare sozialen azan jorratu nahi genuen da, ja atera da, ez? Norberaren esperientzia intimo hori galdu egiten da. Azkenen, hor jende pila dago, argazkiak, ez dakit, galdu indu esperientzia intimo horren izaera mendiak. Zeru hitz ezaizu. Sare sozialen eraginez. Eraginez, hori da, sare sozialen eraginez. Esperientzia intimo hori, barneko hori. Bai. Nire kasuan, segurazko izango da abizenagatik, ez da? Nien naiz bat ere erabiltzaile, ni sare sozialak ez ditut erabiltzen. Osea, ni oso berandu heldu nintzen mugikorrera, egia esan. Oso berandu heldu nintzen WhatsAppera, uste du nahuela 5 aldetan, eta punto. Eta ni argazki asko ataratzen ditut. Batez ere, jenderik ez dagoen lekuetan,
Eta batzutan jendeari berari ere, bestelako gauzetarako igual, ez da? Baina, behiratu, ni igual leku batera noanean eta, ze polita ez da gize, eta, ni polita, nire bai, gero nire zera galderak eta egiteko baina askotan ibiltzen naiz galdezka herrietan, aber zabortegian non daukaten, edo hilerrian non daukaten, edo nondik hartzen duten ura, ze nahi dut hori ikusi, edo eskolak, edo komunak, edo... Eta hori da nire begirada, ez da? Baina sekulan egin ez dudana, eta egingo erez, da argazki horiek lehen zan bezala zuzenean segituan bota munduan beste puntan dagoen lagun edo ezagun edo ikusteko. Osea, ni banatzen dudana da 0 kilometroan, eta ez dute egiten, bi arrazoengatik, bata, ez dudalako nahi sare horretan sartu, gero, nahi izan ezkero, badaukazu itzaldi bat eman, eta ipintzen duzuan, pinguinoak, edo fokak, edo hauta bestea, baina beste, ez da zarea da beste erlazio bat 0 kilometros, da? Nik ez du nahi sartu alako zeretan, ezertarako bez, eta bigarren, hasieran esan dudana, nahi izango banu ere, eta ez du nahi, ez dut uste lortuko nuen, izan nahiko eskasa naiz horretarako. Igual, horretik eta bizenagatik, ez da? Baina jendea da, bitu, hau dago, ez dakino, eta no, bitu, horin dela minuto bat, atara du. Igual, jaio behar izan nintzen beste mende batean, ez? Eta, ja, pasatu da bat, baina, bueno. Bueno, ni horretan iaiazuk daukasun esperientzia daukan, eta ez da abizenaz, baina, nik ez ditut erabiltzen, haukat Facebook, baina baitzutan ikusten dut, eta askoz gehiagorik ez. Eta orduan, nik bai WhatsAppa erabiltzen dudala, eta lagunekin komunikatzen naizela horrek, noizean behin, esateko orain atzo bueltatu nintzen Venezuelatik, eta orduan lagunei, gainera hor dagoen egoerarekin, jendeak eskatuta zegoen, eta orduan nik begira ez, hemen jendea ondo dagoela, eta nahiko lasa, eta horrelako gauza kontatzeko, bai. Baina gero Monte Solidarios erakundetik hitz egiten badut, guk bai kontatzen dugula, eta badaukago hori Twitter, Facebook, eta ez dakit zenbat sare sozialetan parte hartzen dugu, eta hor bai, ekintza bat egiten dugunean, bai botatzen ditugu argazkiak, eta jartzen dugu ebaluazio bat, edo komentarioren bat jakiteko jendeari esateko egon garela, nola zer ikusi dugun, zer egin dugun, eta gure helburua zein da esatea jendeari existitzen dela erakundea, eta nik bezalako pertsonak jun gaitezkela, eta gaur egun eske jende asko mendira juten garenean ikusten gaitu, eta txalokatzen gaitu, edo esaten digu, zenolako pertsonak zarete horrelako gauzak egiteko, eta ze animatuak, eta ez duzuen neurtzen arriskoak, bai, neurtzen dugu arriskoa, baina, nola bai, konbentzitu nahi dugu jendea posiblea dela naiz elbarritua izan, posiblea dela jutea eta parte hartzea ere horrelako ekintzetan, eta horrezegatik guk momentu honetan bai sare sozialetan parte hartzen dugu, eta nik uste du divulgatu egin behar dugu egiten duguna. Matxin Malen, zuek hor daukazu ere babesleekin dazkazuen konpromezuak, argazkiak, hori nola kudeatzen duzu ez azkenen, sare sozialetan eman behar dezu askotan babeslekala eskatuta zuen norabideen eta ibilbideen da proben berri, ezagit nola kudeatzen duzu hori. Ze punturaino daukazue aukera, betu, nik parte hau niretzat nahi dut, edo nire ingurukoentzat, ez dut sare sozialetan zabaldu nahi. Hori nola kudeatzen duzu?
Nio transformazio fase baten nago, ze esan dizueten da, ez? Kompetizion sekula ibili beneon, eta indala urte bete hasi naiz, hori patrozinadore, markak eta historionekin danakin, ez? Esan dezuen intimidade eta publizidade ze hortan, bueno, nik nire kasu mintzetera egiten lehen bai ebaltzen nola, oporrak, argazki polillo batzuko gustatzen zaten aktibidadea tindakon, launekin konpartitzen on, da listo. Eta da une, nire personala ezer konpartitzen saiatzen naizena. Jartzen deten dana beti da parapentekin relazionauta, o viajen bat, baina pixkat markai behi da bezala. Eta azkenen, nakik esan dona, ez? Azkenen zure gure pixkat publizidade ze bat, pankarta bat ezela sentitzezu, baino ez dakit. Jakin behar dane ustez baita kostiente izaten zer dien sare sozialak. Ze kriston tresna die, baino askotan ez ga konturatzen ze informazio piloa ematen egean hor, eta nik eragitena gauza personala bintzet ez sartzea hor, ze bueno, azken finen markak eta exigitzen dizue, hainbeste argazki, hilabete baten, edo hainbeste publikazio, edo lo que sea, hori kontratupen daukezu. Hori horrekin kumplitzen zaiau, eta lehen esan dezuna horrek intimidadeak entzen dizun, nahi ez dikenduz, egi esan egiten detena, egan egitea hainbeste gustatzen zat, azken finen, egan egitezu, disfrutatzezu horrekin, eta konpartitzen dezun hori, etzazu inporta konpartitzea, bizipen hori zuretza da, eta konpartitzezun hori beti, ezer oso personala ez izaten saiatzen naiz. Maletze, igual, karrera gogor baten ostian, baina argazkia, nola kudeatzen da. Nik horre, iritzi kontrajarri iren bat badakot, azkenean konstiente izan bigara eta jendia konstiente izan bida, nire kasuan adibidez ogibide dotela oin bertan, mendi mundu hau dana, eta dala zehosar nire lanan parte, ez? Eta hori zaila intxatu onartzia, baina nik onartu dut, inbiarreko zehosar dala, zaiatzen naiz beti oso simple izaten, eta asko erakusten dula emuten dau, baina asko gortaten dugu guretzat. Eta nik alde hortatik, nik nire intimidadia ez dut galdu inundik inora, beti izan naizelako bebai pixkat, arrotza intxata ziratik pauso hau, eta zuk esan dut transformazio fase baten zauzela urte betian nik 3-4 urte noia eliten baian, eta ondiok kosta ikexeatez, nire burua hain publikoki eta hainbeste asaleratze hori, baina gero balantzan jartzen bozu, zer dan emuten dutzun hori, nik uste merezi dagoela bai. Baina zuk aukeratu dezakezu, hau bai, hau ez? Bai da egisa, momentu batutan bai sentitzen duzula presio moduko bat esplikazioak emuteko, eta nik eukidot momentu batzuk, eta hori onartzen dut, igual isilik geratuko nintzena, eta kanpotik jaso dozuna, hori ez, esan inbiozu, edo, baina, berrez esangote lanan parte da, eta ni momentu baten behaz nahi sentiu intimidade hori galdu dutenik. Beti izan dute bai, eta esaldi hau asko guztaixat, nik ezurrik ez dut esango, baina egi danako ez. Eta egi batzuk niretzat gortatzen dut. Ingurumenaren gaia zeharka atera da, eta horri ere heldu nahiko geniok ez. Lehendabiz igual mikroan, ez? Testuinguru txikian, eta adibide bezalakarri net, hemen batzuekin konpartitu nuen, duela aste pare bat 3, mendiko bizikletako proba batean atera nintzen, nire lehiaren parte horretan ez nuke lehia deaurutu nahi, baina nire lehian atera nintzen, eta harrituta gatu nintzen, proba maila desinteko proba bat, uzi mailako txirrindularia ez dauden, eta gu atzetik zikoturismo mailan atera ginen, eta atzetik deigarria zen zenbat gel, zenbat zorro zauden ibilbidean bitxurretan, eta nahi horrek kezka sortu zian, ez? Ez dakit, mendiko lasterketetan korrikako edantan, ez zait iruditu hori gertatzen dani, baina mendiko bizikletako proba konkretu hortan, mikroan, gure testuinguru txikian, gutako edozein izan daiteke partaide olakoetan, hori gertatu zen. Eta horrek zer pentsatu eta kezka sortu ziren, ez? Zuek horren inguruan pixkat antzeko horiek bizi izan duzue, kezka sortzen dizue gure zabarkeri horrek.
Ni horre, aipatu dituzun kasuetan, ni korrikalari edo alako lehietan ez nagoenez, sinistu egiten du, baina ni bueltatzen naiz jusera, ze hori da freskoen daukana, edo daukadana. Batzutan kilometroa gora, bera, oinez, gure gauzetan, gure zea, arrokak eta prozesuak eta aurak eta auta bestia eta diosu, nago munduaren azkenean nago, eta plastikoan non nahi. Ni beti pentsatu dut plastikoak berdindu egiten gaituela hemisferio biak. Berdin da nora zoazen, behiratzen duzu, kristorik ez, eta hasten zara behiratzen, eta dena plastikoz beteta. Eta duzu, ez naiz lehena izango hemen, baina nundi demontre. Eta kasu horretan, Jose Balei horretan nago pentsatzen ez da, bertokoa dira. Osa, ez da esatea pasatu dira emetik Ego Koreako hiek argazkitan eta bota dute, igual bai, edo igual ez dakit. Baina jendea berez, bota egiten du, eta dius, nor zara zu esateko, hau jendea goizean altzatzen denean askotan helburua da gauera heltzea. Eta dendara badoaz, dana da plastikotxoa. Eta gero, kesi gaieta bat, kesi ez dakiz plastikoa bota. Eta hor duzu, nor naiz niretzat keska, ez da han ikusten dudana. Keska da gero, onan, natorrenean, hemen igual ez dute inbeste kaka ikusten kalean. Baina batez ere geu ari gara provokatzen eurein gainean dagoen klima aldaketaren arazo hori. Eta eurek sufritzen dute gehiago gu baino. Zerken finean, glaziarretatik hartzen dute ura, eta udan behar dute ur hori, udan dauzkatelako euren kultiboguneak eta euren bizimodua eta euren bizirautea. Eta gau, gu horrari gara, 11 oztopoekin, ze denetariko dagoz oztopoak are gehiagoan, logistikoekin hasita, ikusten, klima aldaketa ze puntutaraino, ez bakarri askotan esaten den bezala, glaziarrak atzerantz eta desagertuz doaz. Bai, gau, desagertze horretan, glaziar, izotz eta eldurraren urtzeti datozen urak, abuztu aldera, orain arte, heldu baino, hasten dira apirilean edo martzoan edo apirilean pasatzen errekatik. Baina gure kultiboak abuztuan behar dute ura, ez orain. Orduan, ez da bakarri zientziaren kontu bat, da eurek alabeharrez behar dutela ura horti datorrena, eta garo, esaraziko eta plastikoa ez bota. Hori da gutxienezko igual momentu honetan, ez? Gehiago keskatzen hau gure hango arazoen sorburua hemen daukagu. Eta orduan, batzutan da ikusten ez dugu kaka, baina benetan ingurumena aldatzen ari den hori, ez da? Nik ez dut eukizuk bizi izan dozun esperientziarik ondiok, baina biztako da, geroz eta jende gehiago joan mendira, geroz eta istripu gehiago goten diala, eta aldi berdinean, geroz eta zabor gehiago pilatzen dela. Mendixan, nik uste norberan esku dugu dagoen zeo zer dela, eta horrazkene hezkuntza bat dugu atzetik, eta horri beste norabide bat emutia saia ikusten dut, berrez esango, nire ustez norberan esku dagoen zeo zer dalako. Baina nik berrez esango, balantzan jartia, ez dut ikusten, kontuen egiten bozun basifikazioa zenbaterainokoa izan den, oin bertan ez dut ikusten, balantzan jarretia egin bide txartiko jasnik zentzu hortan, oin. Hori zauzunean, igual, ideiak aldatu xate, baina hezkuntza bat da borratzean eta hori norberak inbidauen zozer dan ere iritzez. Ni pixkat igual beste angulo batetik behitu nahi noke, Ze gu parapentista bezala, batez sufritzeitu nahi debekuk. Debekuk, hemen ez dakize saiek apien do, hemen dau Agila Bonetti, hemen ez dakize, eta ni pixkat hor, bai ikustetela gizarte bezala, ingurumenan defensa falsu bat ezela, O ekologismo berde, ez dakit, diru ikuspuntu batetik defenditzen den ekologismo bat, Eta gu afektatzen gaitu, adibidez, debekauta dauke bordesa gainen egan eitea,
edo aizkorren ezin debe ganein, edo leku pilo baten debekauta duzke gauzak, eta gero mina bat jartzi zuen ondon, edo HT egiten dan lekun ezin debe ganein txorik usau behar ditula esate ditulako, baina gero, bastakit, kantera bat egiten duen, edo eizen egin lehike, edo enpresa batek ez da izen bat kontaminau dut eta etzaio multa bate jartzen. Orduan bai ikustetela beste angulo bada, ze horrena baino. Bai ikusten detela gizarte bezala ontxe bertan garela, ba hipokresia handi baten, ekologismo berde bat, kotxe elektrikoa saltzen digute oso ze bezala, dana ekologismo izenen egiten da, baina dana interes ekonomiko baten atzetik, Eta guk parapentista bezala sufritzen dituna debeku pilo bat ekologismo izenen, guztiz absurdo dienak, ze guk azkenen egan ez dugu ikutzen ezer, txorikin elkarrekin egan egiten dugu, eta bai darela garai batzuk, api egiten nahi dienen pasau barrez gunukenak, eta regula barko litzekenak, baina politika orokorrak egin izaten beti debekue, Europatik subentzioa jasotzeko, eta gero negozio, diru publikokin negozio pribatu bat egiteko, eta gero hori saltzeko, Eta pixkat horren biktima bezala ikusten dela mendiko aktibidade asko, Debeku asko datoz, ekologismo faltsu urdatik. Beste ertz batetik behitzatia asuntai. Bueno, gure neurrian saiatzen gara jendeari esaten ez botatzeko zer eta zaintzeko pasatzen garen leku guztietatik, hori eta kontrolatzen dugu, holan izatea. Gero lehen irakasle izan nintzen eta irakaslei ere esaten genien hori paper guztia botatzea eta hori da kultura barruan ezik eta importantea da eta nik uste dut egin behar dugula eta nik ere ikusi dut zuk esaten duzuna, lasterketa bat bukatzen denean eta batean ikusten duzu hori fruta, laranja, azalak eta paperak eta hori plastikozko edalontzia botata eta esaten duzu agian jendeari bai animatu egiten zaiela mendira juten, baina kontrolatu egin eta lasterketan parte hartzen, baina baita ere agian esan behar diegu edo utzi egin behar diegu lekutsoak olako ondakinak botatzeko, baina benetan oso desatsegina eta oso txarra dela. Eta ados nago, enpresak dira gehien kutsatzen direnak eta kutsadura handiena beraiek dira botatzen dituztenak eta agian gauza gehiago egin zezaketen, baina diruz edo ez dakizegatik, baina ez dute kontutan izaten. Baina, alden neurrian, eta gure eskura daukaguna, hori, eskoletan saiatzen gara konbentzitzen ikasleak eta gu elkarte bezala kontrolatzen dugu ere, ez botatzea ezer. Kontxi, alto mikro. Bai. Igual oso azaletik ez komentatu dugu, eta mendia, igual lotzen dugu aremu malkartsuekin, vertikalarekin, baina Iñakik esan duen bezala horizontalean ere egin daitezke gauzak eta vertikalean ere bai noski. Orduan, nahiko nuke gehixu azaltzea, igual hemengo batzuek badakizu pixkate Monte Solidarios elkarteak zer lan egiten duen, nola egiten duen, jouletalki igual ezagutzen duzu, baina beste askok ez. Hor nahiko nuke azaltzea, egiten dezuen lana, Bale, Monte Solidarios orain dela 10 urte sortu egin zen, da elkarte bat da dibertsitate funtzionala daukagun pertsonak laguntzen gaitu mendira joaten, eta dibertsitate funtzionala esaten dudanean da desgaitasun fisikoa, baina baita ere sensoriala, horrek esan nahi du ikusmen arazoak dituztenak, edo entzumen arazoak dituztenak, eta baita ere mentalak guregana hurbiltzen ari dira gero eta gehiago autistak direnak edo sindrome daun direnak. Zergatik, azken finean jendearekin arazo komunikatzeko edo egoera sozialak izateko arazoak dituzte. Eta ordu
orduan, guk eskain egiten diegu aukera, ibilbide alde batetik txikiak, osea, normalean guk antolatzen ditugun irterak 6-8 kilometrokoak dira, eta desnibela normalean 300 eta piko metrokoak gehienez jota, orduan paseoak, osea, mendizale batentzat paseoak dira gehien bat, baina guk ez dugu lehia bat nahi, eta ez dugu ez dakiz erronka nahi, bakarrik paseo bat eskaintzea jendeari, hori da gure helburua, natura ezagutu eta zenbadit adibidez gure irtera bat, normalean urtero aldatzen ditu, 15 irtera horiek, baina batzuk errepikatu egiten dira oso politak direlako, adibidez bata da Gasteiztik hurbil badago leku bat handik harriak edad median handik arroka hartzen zen, eta gero badago leku bat, bide bat, eta handik harriak eramaten ziren, eta katedrala, antzinako katedrala egiteko baliogarriak izan ziren, ez da, harri horiekin egina dagoelako katedrala. Bide hori polita da, eta baso batetik pasatzen da, eta orduan egiten dugu. Bestea, hurbil daukagun Olarizu, mendia, eta orduan goitikan ikusten dugu hiria nolakoa den, eta hori. Orduan, gure interesa edo gure helburua ez da lortzea, ez dakiz noraino heltzea baizik, eta paseoak egitea jendearekin, ez da? Eta, gaur, eta saiatzen gara, gure helburu ere nagusia da, inklusiboak egitea, horrezegatik konbidatzen dugu edozein pertsona, berdin da, zein den eta ze arazoak egituen. Eta orduan, hori asaltzen dugu leku askotan ze nora jungo garen, eta konbidatzen ditugu, nahi ditugu hori pertsonak. Eta orduan normalean biltzen gara, egon gara biltzen 80 pertsona irtera bakoitzea, eta orain hasi gara pixka bat mugatzen 80 baino gehiago ez izateko bestelako bideratzeko zaila izaten da. Baina, hori gero baditugu proiektu batzuk, gure proiektu bat da hori irterena, beste bat da kobasuloak ezagutzea, esaten diogu iziaitasuna entzuten, deitzen diogu, eta orduan, ja bisitatu ditugu, provintzia bakoitzeko bat, eta orduan 7 ikusi ditugu, eta hori egin genuen proiektu hori orain dela 3 urte, eta jendeak gero eta gehiagotan eskatzen digu, orduan ja bisitatu ditugu behin baino gehiagoetan gehienak, ez da? Eta beste bat da ametsak bete, eta horretan jendeari esaten diogu bere ametsak saiatuko garela betetzen, eta orduan askotan hurbiltzen dira pertsona, adibidez neska batek esan zigun hori aratz mendia ikusten dute egunero, nire familiara juten da, nire laguna juten dira, eta nik gurpildun aholkiaz mugitzen izenez ez dut ikusi, eta ez dut aukerarik inoiz izan ikusteko. Eta orduan, gure elkartearekin,
aukera izan zuen, igo zen eta oso gustora. Beste pertsona batzuk hurbildu dira, adibidez, semearen errautzak eramateko mendizalea zelako, eta orduan berak nahi zuen errautzak hor mendian ustea. Guraso batzuk edo amonaitonak ezin zuten ibili araño. Eta orduan guri eskatzen diguten eta saiatzen gara hori egiten. Gero beste batzuk, ez dakite, gaztelugatzera, adibidez, orduan Jaenetik aurten da pertsona bat hori eskatu egin zigun ikusi nahi zuela eta ea posiblea den. Nahiz eta 300 da piko eskaloi izan, egin zen. Gero azalduko dizuet, modu askarrean ere, zenolako tresnak erabiltzen ditugu. Baditugu bi mota. Bata da jolet talkia. Pentsatuta neukan ekartzea argazkia jartzeko hor, eta zuek ikusteko argazki batean hobeto ikusten delako, baina kontatuko dizuet da. Eserleku bat, eta eserlekuaren azpian gurpil bat dago. Eta gero, alboetan 2 makil. Orduan, 2 makil horiek hartuta pertsona bat doa aurretikan eta beste pertsona bat atzean. Horiek dira, azken finean, indarra eta mugimendua lortzen dutenak. Eta gero, alboetan badaude beste 2, horiek mantentzeko tente. Zuek mendizalea bazarete eta badakizue, askotan lurra ez dela laua, eta orduan arriskuak daudela, eta orduan horretarako badaude 2 pertsona mantentzeko. Gero, goian doan pertsonaren segurtasuna bilatzen dugulako. Hori oso importantea eta horri garrantzia handia ematen diogu. Mendiak oso, pendiente oso nabarmena baldin bada, jartzen da arnesez beste pertsona bat aurrean edo beste pertsona bat atzean. Eta, batzutan inkluso gurekin doazen beste pertsona batzuk bultzatu egiten dute. Errezago egiteko. Esfortzua, beraiek voluntarioei esaten baldin badiezu zenolako alegina egiten duten eta beraiek esaten dute gustora egiten dutela eta ez dela inbesterako. Azken finean talde lana dela eta egiten dute pertsona batzuk 10 urte daramate elkartean. Baina goitik ni juten nahi zaulkian eta badakit esfortzua dela, baina beraiek esaten dute esfortzua bizitzea ere bada, así que ez esan ezer. Eta ordua hori da erabiltzen dugu tresna bat, eta bestea da norabide barra. Da atletismoko pertiga bat bezala eta 3 pertsonen artean eramaten da. Badauka lotzeko onelako zintak, eta orduan 3 pertsona horiek lotuta juten dira. Erdian ikusmen arazoak daukan pertsona, edo horreka arazoak daukan pertsona juten da, eta aurreko partean doan pertsona azaltzen du zenolako oztopoak dauden. Esaten du koska bat dagoela, edo adar bat bajua dagoela, eta makurtu egin behar dela, edo putzu bat, edo mugitu egin behar direla eskerrera, edo eskubira, olako gauza guztiak aurrekoak azaltzen du. Eta atzean doana timoiaren lana egiten du. Eta orduan mugitzen du pertiga adierazteko mugimendu hori noraino jun behar den. Pertiga hori edo norabide barra beti jun behar da aldakan ipinita, irulentzako,
Eta orduan mugimendu guztiek nabarmenak dira hirurentzako. Eta orduan ikusmen murriztua daukan pertsona ziur doa, nik ikusi dut, urten egon gara Pirineotan, eta bani harritutan nengoen nola juten diren. Mont Blancera ere joan dira batzuk, eta oso ondo egin dute, oso posi etorri dira. Gero, kontatuko dizuet ere, gure erakundean, ia ez, 300 piko pertsona kide gara, hoietako 200 piko kideak dira gehi voluntarioak ere, ezta? Eta erabiltzaileak ni bezala 50 inguru gara. Gero familia batzuk ere parte hartzen dute, askotan etortzen dira voluntarioak, gehi bere familia guztiak, eta umeak ere juten dira, eta txakurrak edo animaliak esaten dugu ez eramateko batez ere askotan hasieran juten ziren txakurrak, eta lotuta baldin badoa ondo, baina bestela txakurrak mugitzen dira aurretik eta atzetik, eta orduan azkenean oztopatu egiten dute bidea. Eta orduan, ez dugu ezer kobratzen, bakarrik gure irterak ordaintzen ditugu foru aldundiak eta beste erakundeek ematen diguten diruarekin. Eta gutxi gora... Inok interesa izango balu, bai. Zuen webgunen bitartez edo jarri daiteke. Bai, harremanetan jartzeko sartzen zarete, jartzen duzu Googlen Monte Solidarios, eta orduan eramaten zaitu gure web horrira, eta hor ja begiratzen duzue, hor dagoelako informazio guztia, nola apuntatu, nola parte hartu, pertsona batzuk esaten dute, nik ikusi nahi dut, apuntatu baino lehenago ikusi nahi dut zer den, eta edo ea posiblea den nik parte hartzea. Eta orduan, deitzen, hor agertzen da telefono bat, eta orduan nahi baduzue, telefono horretara deitu, eta hor kontatuko dizu gure jabeak, gure lehendakaria, zein izango den urrengo irtera, eta nun elkartuko garen, eta nora jungo garen, noski. Orduan, konbidatuta zaudete, bai egia esan, irtera normaletan, 15 irtera horietan, beti egiten dugu Araban foru aldundiak ematen digulako dirua. Eta orduan, hori da konpromisua, eta hori bete egin behar dugu, baina horrek ez du esan nahi, ez dugula juten beste leku batera. Ona etorri gara, Tolosarekin oso harreman estuak dugu, indio ezagutu egin genuelako orain dela 5 urte edo, indio zen espeleologo bat, eta gurekin harremanetan jarri zen, berak egin nahi zuelako hemen Tolosan gure elkarte bezalako beste bat, bera espeleologoa zen, eta orduan berak animatu gintuen kobasoloak bizitatzen gure tresnekin. Eta beraren bitartez ezagutu genuen Lurpea elkartea, kobasuloak antolatzen duena, eta orduan ja harremanetan jarri ginen, eta lehen esan dizuen hori proiektua aurrera eraman genuen.
koldo gaixotu zen, eta bueno, elkartea gaur egun badaude pertsona batzuk aurrera eraman nahi dutena, baina hor dago proiektua. Baina gurekin oraindik hori harremanak dituzte eta proposatzen digute noizean behin irteera bat hemendik egitea. Eta ia urtero egiten dugu irteera bat hemengo ingurunea ezagutzeko. Orduan, oso importantea da guretzat Tolosa eta hori, konbidapena egin digutenean, hemen nago, eta gogoz. Eta, ja pixka bat gero ikusleen eta entzuleen galderakin pasaurretik, azken galdera bat, emakumea eta mendia ez. Gertu dago berdintasuna mendian, kristalesko zapai asko daude oraindik apurtzeko, Malen? Ondiok ez gauz pareko guztiz, hori seguru, baina nik uste beste arlo batzutan baino parekatu hau. Dagoela, azkenean nik uste bai beti izan dalako lidoren mendira fatia eta nork dakolako aukera hori kakotxen artean mendira fateko. Nire ogibide hontan bai ikusten dira ondiok desberdintasun batzuk, baina inoiz ez nahi zentiu edo beste kirol batzuk transmitiu doztain desberdintasun maila hori ez dut ikusi eta hori da bai mendila azterketetan guztau izan zaten alderritako bat ez dakik gizonek zela ikusten duzu, no? Ni kiroltasun edo ikuspegi horretatik ideiarik ez dauka, sinistu egiten dut. Nik ez du bizitzen hori, baina sinistu egiten du, zarrezanik ez. Baina ni bizi izan ditudan egoeratan, eta hori, berriro noa lurralde zabaloietara eta normalean Europatik kanpo hor argi dago zein den egoera. Lehen aipatu du ni hor bizirautea, baina bueno, gehiago egunero lan gehiago egiten dute bizirauteko emakumeek, edo neskatoek, mutilak eta gizonak baino. Baina, bueno, hori ja ez da mendizaletasuna da. Hortik arago doan zerbait. Ni seguro nago hango jendea ez dela mendizale. Osea, ez dakite zer den bez, da bizitzea, da zaiatzea, ez? Baina, bueno, kirol munduan eta hori zuek dakizue hobeto. Gure arloan kriston diferentzia dau, esageratu da, parapente izango da, ez hautzeten kirolik parekotasun gutxina dagoen kirola izango da. Ze ez dakit oin hasi die, neskake badabiltz parapenten, baina idea bat eiteko nion ibilne izen lasterketa hontan, 33 partaidetik neska bakarra zeon. Eta kuriosoa da, ze gaina da kirol bat, fisikok oso zer esan gutxi daukena, ez? Gehiena mentala dana, erabaki hartzea, fisikoki ez da nahin exigentea, baina kulturalki badau zerbait, ez dakit abentura kutsu hortan, ze eskaladan ustez nahiko parekotasun lortu da, honeskak fuerte sartu dira, eta badau movimentu baina parapente noendik oso urruti ikusten da berdintasun hori. Bueno, moen zabaltuko dugu igual. Eta gure elkartean esan dezakegu, voluntarioak gutxi gora bera kopuru berbera eta erabiltzaileak ere, ez dago, ikusten dugu gero, hori familiak hurbiltzen direnean edo agian orain jende gehiago, hasieran apuntatu ziren mutil asko, eta sortu zirenak ere mutilak izan ziren, eta gainera, bazakot, indartxu eta, baina gero eta emakume gehiago, gero eta erabiltzaile, neskaz diren erabiltzaileak gero eta gehiago, orduan orain ja parekatu egin da, hori parapentea bezala ez da indar asunto bat, indarra behar da, baina ez asko, eta ikus dezakezu emakume asko eta asko, argalak txikiak eta ez da beharrezkoa izatea kristona. Eta orduan, beraien artean hori ikusten dute hori eta animatu egiten dira.
parekot. Bueno, hori zabalduko dugu, bai mikro bat igual hartuko dugu publikorako eta hemen txandakatuko zete. Seguro bada ez jozuela galderak, bueno, mai gaineratu nahi dituzuen gaiak. Ez dago, nekane, ez. Begira, hemen daukat. Astu zaizte zuei kontatzea datorren azaroaren 22an gala bat egingo dugula. Urtero egiten dugu, Gasteizen, hori bai, eta normalean grabatzen dugu dokumental bat eta eramaten dugu gaixotasunaren bat daukan edo kirolari bat edo paralimpiko bat edo olakoak eta beraien esperientzia kontatzen digute eta guk ere dokumentalean kontatzen dugu gutxi gora bera ze egin dugun urtean zehar edo zeinek izan dira gure erronkak. Eta orduan hori aurten izango da hori azaroren 22an, Europa Biltzar etxean eta konbidatzen zaituztet etortzen. Así que animatzen bazarete hor ikusiko duzue, normalean ja ezagunak izaten gara eta iaia junden urtean 400 baino gehiago elkartu ginen eta gustora egon ginen. Orduan zuek etortzen bazarete, ongi etorriak izango zarete eta elkarrekin disfrutatuko dugu. Eta zuei ere. Bueno, nunbait gai guztiak edo jorratu antzean utzi ditugu, edo, bintzat, ez bali maukazue bestelako galderari, berriaren izenean, eskerrik asko, Matxin, Kontxi, Malen, eta zuei guztioi. Eta, jarraitu, berria irakurtzen, mendia daz gozatzen, eta horrengo arte. Eskerrik asko.